Guztioi, eskarrik asko, lehenik eta ben gonbidatzeagatik, ziurren itena berdina sentitzen dugu, baina egia da, batzuk eskola honetan ikasi eta gero horrelakoetan etortzera, gustora etortzen da, ezta. Besteak beste asko ikasi genuelako eskola honetan, eta agian zergatik ez, horrelako balioetan ere ezik ituztelako. Agian nik orain, baketiken eta lagolanean, besteak beste lehen eskolapioak orain irukide tartean dagoena, balio horietan ere ezik intuztelako. Orduan, asmoa zegoen pentsatuta mailinguru edo aholkinguru hau egitea gurasoentzako, baina bereziki zuentzako, ezta? Nik uste gainera hortik hasi nuen. Normalean, nik agian ere aita naizelako, 8 eta 7 urtetako bi neska mutikoena, normalean konturatzen naiz eta nik kalean gauza batzuk esan, gero etxean egiten duena normalean esan, hau gaizki dago, hau hobetu behar duzu, horretan gaude, ezta? Beti mezu horretan. Zorionez, goendik ezakite aitak zer egiten duen etxetik kanpo, enteratzen direnean, koherentzia guztia eroriko zait, orduan esango dira, zer esaten duzu kanpoan, eta zer egiten duzu hemen, ezta? Orduan, nahi nuen hasieratik zuei zoriondu egiten duzuen bitartekaritzaren konpromiso honengatik, eta ziurren konturatu zate, bakoitza bere mailan, baina bizitzak badituela bere momentu konplexuak, dena ez dala ondo ateratzen hasieran, eta horretarako ezinbestekoa dela beste batzutan elkarrizketa eta bestei ere entzutea. Eta orduan zuek egiten ari zareten lan handi hau, baina agian ondo dago ere beste profesional batzuekin konpartitzea, ez eta bere profesionalak izan eta zuen neskamutikoak izan, beste batzuekin hemen beraien esperientzia kontatzea. Azkenean, gaur hemen izango duguna, Luz, Luki, Arantxa, Xabier eta Gaizka, eta Laura, azkenean beraiek nahi duguna da, aulki inguru honetan beraiek konpartitzea nola bizitzen duten eguneroko elkarbizitza eta bakoitzak ere ematen diren gatazkak nola konpontzen ditan. Gatazkak ematen dira zuen artean, baina ez txintxoagoak edo okerragoak zaretelako, baizik eta non nahi ematen direlako, beraien esparruan ematen direlako, eta orduan asmoa hori izango da. Izan pixkate helburua, 30 minututan horrelako bueltatxo bat ematea, zuek argi ikustea eskoletan zuen artean ematen diren gatazkak helduen artean ere ematen direla, gauza asko zuek ikasitakoak eta praktikatzen dituzuenak agian guk ere praktikatu beharko ditugula gure eguneroko bizitzan, eta gutxienez denoi gelditzen bazaigu bidei hori garbi, ezta? Gatazkak hortxe egongo direla, baina bakoitzak bere alde honena ematen badu eta denon artean egiten badugu, ziurrenik hobeto kudeatzen direla. Eskerrak eman zuei, zuen demoragatik eta berriro zuei zoriondu.